Kaixo, gaurkoan aguarria daukagu, ez dakit bere egile poloniarrak nola oskatzen duen egia esan, baina tira. Ikusten duzu bezala hausten diren sorgaio konpondu barritugu eta badazpa osagai edo pieza batzuk hartuko ditut eta sortea dudan, ez beste bat beharko da, ura behar duen pieza berezi hori, ikusten duzu bezala orain beste bat sortzeko uraren osagai eman beharko diot gailu horretan sortzen hasi dadin, eta bitartean mamua toskigu atzetik. Horrek pieza horia behar du, eta bitartean berriro klikatuko dut osagaia berriro sortu dadin. Beste sorgailu ikusiko dugu, begira, hemen zorionez eskuan genukan pieza behar zen, orduan bidaia aurreztuko dugu, beste pieza berdin bat, granajea edo pieza gris hori, ez dakit. Eta ikusten dugu beste sorgailuak ura arrunta eta pieza horia beharko dituela, beraz. Orain biak dauzkala aprobetsatuta, ikusten zuen bezala bi mamu dauzkat atzetik. Sorgailu honetan, azken aurreko pieza, begira hor jo nautea eta dronea hautsi zait. Badauzkat behar diren bi pieza hauek eta beraz azkenengo sorgailua konpontzea falta zait. Ez dakit zer behar duen, ikusi dezagun, ura eta pieza horia berriz ere. Orduan, hori egindakoan ja bukatuta gongo litzateke pieza, maila. Konponduta, eta orain ea pastel edo musutxu bat emanez haserre egon mamua lasaitzen dugun. Besterik gabe, aurrengora arte, agur.